Real Madrilekoek jarriko dute baloia jokoan. Oraintxe bertan jodu txistua. López Nietok, Rafa Alkortak ikutu du. Bilbotarrarentzat partido berezia da. Zelaia oso gaizki dago. Zigandarentzat aukera. Hortzidakuko Ziganda. Penaltia izan da. Eta Puyo kanpora bota behar luke. Hori penaltia bada, Puyo kanpora bota behar luke. Baina ez du botako. Ikur dezagun. Real Madrid. Kriterio dana berdinak eduki behar ikuste. Bestela hau zoramen bata. Begira, hor zangota batu egin du Puyok Ziganda, baina ez du kanpora bota. Larrazabalen jaurtiketa, barrura! Larrazabalen gola, naiz eta Puyok baloia ikutu. Betik gora jotakoa, pixka bat gorantzai gola. Eta gero ere baloia bera zelaia dagoen oso guztia eta oso zaila da gelditzea hori. Guztiz okerrezpanago, Larrazabalen Hor Puyok Guerreroren errematea. Baloia txendok atera du marra ondotik. Josu Urrutia, Prosinekik ikutu du, berriro kroare de baloiaren bila. Puyori eman dio Sanchizek, honek irriz egin. Bigarrena sartu dezak Atletikek, bigarrena. Bigarren gola, eta Kuko Zigandak sartutako izan da bigarren gola. Utz egin du, Puyo urruntzerakoan. Txirrizte egin duela. Bai jo, horre urrunketa egiterakoan txirrizte egin du, eta gero baloiaren bila joan danean ere iruditzen zait, hor azken momentuan falla egin diola. Kerretik erdirak eta Prosineki kontrolatuarea barruan. Jaurti egin dezake, hortxu da jaurtik eta kapora. Buelta oso eman du. Eta penaltia... Guerreroren jaurtiketa. Eta Puyok orain ondo erantzun dio. Efektu handiz jaurti baitu. Kurpila emanez. Erditi barrekaldi egin nahi du Luis Enriquek, pasea Dubuzkiri. Dubuzkia dertzean jaurtiketa arriskutu izan daiteke. Baina faltarik egon. Bukatu da lehen zatia. 50, ia 9 minutuko iraupena izan du. Jokalari bizkorra. Oraingoz Eslovakiarra nagusitu da, baina ez du erdiratu. Bere taldekideak noiz iritsiko zai gelditu da. Pase ondo aukeratu du Milarentzat. Milak Luis Enriqueri barruan da Luis Enrique. Eta bere jaurtiketa oso ondo harrapatu du. Guerrero, Lakabek eta Larrazabal baloiaren inguruan. Julenek edo Lakabek jaurti dezakete. Julenen jaurtiketa. Eta baloia Zutoinera. Baloia Zutoinera joan da. Puyok ikututa gero, Bai, nik uste Puyok ikutu egin duela. Bai, kornerra izango da behin behin. Hortxe duzue. Puyok itxura baten atzamar puntaz. Kornerra atera dute, errematea. Ramisek egin du. Bere altura aprobetxatuz, metro bat, 80 zentimetro inguruko mutila da Ramis. Honezkero. Zamoranok buruz. Ramis area ertzean. Bere burua lurrera bota duela iruditu zait Michele, baina penaltia adierazi du. Penaltia adierazi du López Nieto. Ba ez dakit nek hor ikutu... Ez dakit ikutu duen. Beste toman argiago ematen zuen. Baloia indartzu eta erdikaldera botako du. Hortxe dago, oso ondo jaurti du penaltia, igarri egin dio Juanjo Valenciak, baina ezin izan du ikutu, indartxendok ez dio faltarik egin. Amaitu da partidua. 58, 25 segundu, Atletikek 2,